Deialdia izangoa 5etan, Sagrado Corazonen Bilbon, eta Iruñan izangoa Parke Antonili zean, 5 Aldarrikapenak hainitza dira, baina lehenengo kontua hemen duela urte bat ola hasi ziala bilera egiten herri, eta bertatik anateatako konklusioak eta ideiak eman zian resumen batea. Bertan ikuste zian hainbat politika inposatzen zizkigutenak herritarrengan pobrezia eta prekarietate egoera areagotzen zutela, eta bertan aldaketa handa izala. Gero resumena nintzen, resumena dela Euskal Herriko Karta Soziala eta Programa Soziala, eta honekin goaz manifa horretara, eta hortik aurrea emango ja zabalpenak, deialdiak eta mobilizazioetako abisuak. Nun parte hartzea hasieratikan izan da parte hartzailea, jendearengan beti edozein pertsona etortzen zezakeen debate eta bar, eta oain ematea talde motorretikan, eta nahi da eman berriz parte hartze dinamiko batera. Aurrera begira mobilizazioak izango dutela nahiko indar potente bat, eta hori izango ala errotako bat. Eta aparte, Karta Soziala jendearengan banatukoa, pixkat sartzeko herritarren gan bezalako instrumentu bat.